lehenengoko elkarrizketie, asko kostata, bai hemen gelditzu du, pare bat minutu geugaz berbaitzeko, eta, bueno, hemen daku itxuki hackerra, ezta? Apur bat... Egunon bermio, bai, itxuki hackerra. Apotxatako eta apurtxuet mundekako lorulez. Zose gaitzek esango da. Deike dakote amorroi etxo. Zuzendarize. Bai, zuzendarize, ez deitxu, idatzi, mesedez, WhatsAppera idatzi. Zeruna esaten, bai, Ia, komenta itxuki purbet, hacker, hemen hau. Itxuki hacker, komenta purbet, ze uste dute arroza zareako topaketa baten edo egon zainela oin hilabete batzuk, ez da? Bai, onzan gara, hilabeti baino zango elekitz ja urtetxue pasa dala, bai, ostras. Bai, eta honen onzan garan bertan, Witchi, John, Anne eta Laurok, hantzun garan, enai guarden zeitxik apunde zanaen bez, ni holako nahi, ez da izan nitzen amen bez, zelan, nire esan zen Witchi ditzu, zelan apunte nahi itxuki iratea, jo, ez dakitz? Bueno, nahi agoraten, bebaitu hauri, petxan hortik egunetik aurrera esan zela. Da, bueno, eta honen onzan garan, beste radizo batzukaz, beste herri batzutakukaz. Ze eta honen inzauin bertan bebai efemi giri. Ez dakitzena da Europeakoen interneteko hori seinali sartunde. Bueno, lagundu bidero da txoien antzungo gara etxuki hackerrak herririk herri seinali botateko. Eta anon garan, eguerdi politxu egin zandun, bertako txoko baten. Batu zan garan herri ezberdintakuek. Irratizek? Bai, beste irrati batzuk, arroza zareako zarekuek, bai Gasteizekuek, Bilboko baten bape bai, nahi ekuatan izenakaz parkatu, izenakaz total txarra nahi. Eta bitu, azkanin pini itxen ez da. Bueno, ez dakitxe noiz izango den itxukiko hori, inaugurazinu edo, ez dakitxe inaugure du. Inaugure du. Ia, tortietxu batzuk editxeko, edo damena etorteko atun eta antzoa esaten, ez da? Apurbet. Ia, bakizu, Bermio World Capital ez, Universal World Capital. Eta zelan, junde, zekaro, niri komentadoztie, lehenengo kutan jundi zela apurbet, ez dakitzen, izkerie bermiotarrari buruz, bueno, idea batzukaz, gero azkenien bermiotarre zein zuela, ondo, bertan bota... Badakizu, bermiotik kanpora bermiotarrok batzutan konpel judakuz, ez gaitzuzi ulertuten, da haitzen zu alako erdi batua bizkaiela bermiotarra dalako kakanazta ditzezu, da, bueno, azkenien da, noperakitzen dolez berba egin, da espadun ulertuten, orduan ditzezu... Bitu behar txunelan begizekean lau, bueno. Zozer bai, azkenien ideie bai, ulertuten da. Ni bertan bermiotarrezin dagoen. Hori da. Ni betitxo bermiotarrez. Biarran bermiotarrezitxo dut eta Euskaldun barretxe gadan batuaz. Biarran ikasot batuaz berretan bitu. Horretan lanpilu hartu zuzuk, justamentien, bermiotarra proiektu egaz, ez da? Bai, horretan ibil gara, gabiltzez, egiz esan, egunero berba barbiete imitzen zara zelatan, ze bakizu zelan da, Mahoma da mendizena. Si Mahoma no a la montaña. Hori, bai, Mahoma du, ez tegitz, atxoko mazpasa. La montaña ba a Mahoma. Atxoko turtulo dakote bueltan. Zuzeneko gauzek. Bai, atxoko bilgara hemen tontun. Bueltatxuet. Ez da. Gaur azten dizaize, bai, atxoko jenti Mahonagaz da nire hemen egon estrangelu ez Mahomarik esan hemen, Mahomarik eta azkenin txoga zer dagoa. Ambienti egon da. Bai, ambienten txunda, bai. Ni alemina hori, txosnak eta tabernak bizen artetik. Batetik bestela. Bai, txosnatan beti gazte, da, bueno, neu sarrena bai, bueno, zengo txagua. Dataiko bide, leko danatan. Hori da. Bueno, eskerrik asko, Iban. Bai, zeu hori. Zital hacker. Ia, gauzetxu eta hemen saludotxu bete oneri. Esan hosti, saludeteko, nore biharreko bateri Maria Luiri. Beti hau marinituk hartxinda. Alan, gorantzizek. Bueno, bera, lagunduten dakuzku itxukiko web horri segaz, zeu engozku ala napurtxo kanetik ikusi. Da, hobekuntxo batzuk ia itzen bauzen, gizu aldanik eta hobien okitzeko web horri txukun dute. Garrantzitsue bai, itxuki.eus gure webunie. Bai, azkanin bermietik kanpo dauzen bermietar asko dauz bai, ze FMI ailegatzen da lekora.
Mundekakupe internetik sartu miz, etxut esango gizau. Bueno. Bai, bueno, negaz ja, aukeri okingu, ez? Bermiotia kanpoen dauen edonor, bermiotarra esan edo ez, sartuteko, eta YouTubeetik bat bardin. Reporte batzu nahu preparaten, ia nor sartzintan zeurten da haulan, da honek, aiarreko gazuna iberretan, gorkagaz da, esan oso, da, alzu izakin, nondik honetaten da jentie, da esango, bitu, honai pentsaten bai, interesgarri izango lekidez, imaginez, onganana esaten, australiatik honetan bat da, nor da hori australiatik dagoena da, hori morrei elkarrizka dut, morrei da nalakue, edo ez da nondik, jakitzeko, bermietara bakizu mundu entziarre... Zabaldute dau. Bai, da, mundu zuen gauz. Mundu zuen gauz, alan da. Eta, betik, YouTubeko txatan hau irakurten, eta hamen dinoi, Laster irratia moduan zabaldu egin behar da Bermioko telebista. Horretan gabiltzez, guke, hamen daku gure ekipotxue, da azkenien irrati telebista gara, ez? Bitu hamen daku geure zeta preparata. Bitu, hamen orama. Bitu zurama. Maribi, inkazu ba. Txo. Ez da bik, hauntxe, berbetan dau. Maribi! Maribi! Txo. Gortute dau, bakizu, edadie. Esaten egon nahiena. Gorantzi, nora Maribe bai. Bitu, entzungo dau. Txo, ian onda konpainolue, txo. Beste barik. Hori, azkenien musika ederra bebai dinoie, eskerrik asko, Aitor. Eta, esaten, komentaten egon nahiena, azkenien irrati telebista funtzino gauz beteten, YouTubeen gauz zuzenien, hamen daku geure ekipotxue, geure laguntzaileek, eskerrik asko bebai lan egotiarren. Eta, guk hamen jarraitzuko, ia aurrengoko elkarrizketatuen ordan. Eskerrik asko, Zital Hacker, urrengora arte ikusko gara gehiago. Bai, ametik ibilko nahi. Mikrofona aurrien dinot, eh? Bai, ni zeuku zileko nongo nahi. Venga, txo, ondo bili, gerarte. Bermio, ondo pasa zelta.